Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Ongi etorri, Eskerrik asko. ze moduz? Ba oso ondo, gustora hemen egotiaz. Bueno, eta zein da gaurko gonbidatua? Ni aurkeztu behar naiz, ezta? Bueno, nik ez, Amaia Jackson naiz, zarauztarra naiz, eta, ustet gaur hemen nahola ere bai, nire sustraiak Tanzanian daudelako ere bai, orduan, itxura afroa dakan zarauztar bat naiz, irakaslea naiz, eta gaur zen gonbidatua. Oso ondo, gu normalian atzera botatzen dugu, ezta, mama du, eta, neko ginoan bera, dala urte batzuk ero, zarautzen, Amaia, 5, 8, 10 urtekin, ze oroitzapen dituzu zure haurtzarotik zarautzen? Egia esan oso oroitzapen hona dazkat. Haurtzaroa izan zen oso etapa polita, zarautzen jaio naiz, betianik zarautzen bizi izan naiz, nire familia zarauztarrakin, eta, herri txiki bada, itxasua dakau, mendia dakau, eta, txikitan oroitzapen guztiak egia esan, gehienak behintzat irrifarre bat ateatzei ez, lagun artean, familia artean, eta, oroitzapen honak haurtzarokoak egia esan. Zuk zehuzte, zu oine gaur egungo aurra arrazilizatuek, lehen baino erreza, bero zaila badukate gaur egun? Ez dakit zer esan, askotan ematen du igual, gehiago izan da, errexo bezala izango ala. Baina, pentsatzen jartzen baldin banaiz, igual ez da horrela. Nik usteet, nire garaian, bi aur ginean beltzak, nik bestiakin ez nun harreman euki, ez nun ikusten, ez dakit, batoki ezberdinetan ibiliko ginean, ja ez da zarautzen bizi, eta nine hon, ez da. Eta nik usteet, bakarra izatian ebain ere inguruan, beste goxotasun batekin jasotzei zuela, ez, eta iruditzen zait igual asko izan da, jendeak bai beste jarrera badakala, ez. Orduan, igual zure identitatea sortzeko eta referente gehiago dazkazu eta alde hortatikan igual balio izu, baina igual ez da engoxua jendean jarrera, ez dakit, ni pentsatzen dut, Zube ama txurixa aukido zu ez, horrek uste zube, zentzu horretan ero, gizartean onarpen horretan ero lagundu dotzula? Dudi gabe. Nik usteet, azkenian, ni zarautzen jaio naiz, nera ma zarauztarra da, nera aitona monak zarautzen, nera monango baserri batekoa da, eta orduan nintzen, begon alaba. Eta nik uste horreke bai asko laguntzen dula jendiak onarpen hortan, ez? Eta jendiak igual ez eukitzen juizio batzuk, edo hau guria da, etxekoa da, zarauztarra da, euskalduna da, ez? Nik uste familia kanpotik etorri danean, eta denak kanpotik etorri danean, eta igual hizkuntzaz dakitenean, igual beste ohitura batzu dazkatenean, jendiai horrek, ez dakit nola zan, retxazo gehiago edo beldur gehiago sortzarazten dizkiola, ez? Ez dula zertan izan behar, baina, nik uste tama euskalduna izatiak, bidea erraztu itela asko. Amaia, zer, Tanzania, ezagatu Tanzania, juza oporretan, zure alaba daukazu, semea eta alaba. Semea alaba. Eta? Baina egia da, ama izan naizenetikan ez naizela bueltatu. Ni Tanzanian egon naiz, 3 aldiz, 3 bida egin ditut, nire amonakin, bertako amonakin, baina ama izan naizenetikan ez naiz bueltatu. Eta guain nire semiak, esateita, ama nizkungo gara Tanzania, benetan gogo asko daka, eta gure urrongo proiektua bada Tanzania jutia. Baina nik txikitatikan, egia da nire amak beti, nire sustraiak nuntzeuden, berzarozkoa izan da hori parianekan. Eta hori etzian kontatu behar. Baina beretzako basan oso garrantzitsua nire bai arro sentitzean ere Tanzaniako sustraiakin. Orduan, asko itzeitezian Tanzania, ez dakize. Baina aldi berian, etzin usten juten. Nega, bagoazen da ez, bere bildurraz eskan ere bai, beak etzun ezagutzen. Eta orduan, 18 urten eskanean, eramonakin itzein nuen, eta zen ama Tanzania noa, eta ez ez Amaia, eta nire berra, amonakin itzein dut, eta heldua naiz, eta juringo naiz. Eta niretzako bidai hori izan zen oso berezia, zeban ezagutu nun, nire familiko jende asko ezagutu nun, nire lehenguzinak ezagutu nitun, beraiekin
bueno, gauza asko antzekoan eskan, eta izan zen, pixkat nire nortasuna eta nire identitatean ulertzeko faltaitza eskidian klabe batzuk bezala, bidai horretan deskubritu nituen, eta ez zait inoiz astuko inun aurrenengo bidaia, etorri nintzen esaten eramai, eske Tanzaniakoa, eske banaiz. Osa, niretzako izan zen, hori, ni ezagutzeko bide bat, bai, nire burua hobeto ulertzeko, edo, bueno, bai. Eta hon, ze hizkuntza defendeuta? Bueno, suahilira hitz egiten dute. Suahilia, hori da, bai. Bueno, neraitan hizkuntza zen kijaia. Eta gero Tanzanian hitz egiten dute denak ulertzeko suahiliera. Eta nik, claro, nola neraita ez zan hemen nerekin, ez dut hitz egiten. Baina, bigarrengo hizkuntza inglesa da. Orduan inglesakin moldatzen naiz, eta, bueno, inglesez hitz egiten nun, familiakin, da bertakoakin, eta gero antzioso ikasi nun, baina oso gutxi. Oso gutxi. Egia esan, hori pendiente beti okietez, suahilira ikasteko, maixu bat lortu nun zarautzen, hasi zitzaidan erakusten, gero juntzan beste nun baita bizitzea. Baina, bueno, nik, gomendatzen dut, zure sustraietara bidai horitia, beharrezkoa ez dakit, kasu eukitzea bizitza bate bai super zoriontxua eta beteta sentitu ingabez, baina nik uste iten baldin maezu, beti ekarreko izula zerbait positiboa. Bai. Claro, hemen jaio da, gaina zoaz ez sentitzen dute, han beba edauka parte ez, gure semia alaba bestela ez. Hori da, bai. Oguten lamina zan da hori, aita zurekin bakarik noia Senegalera ez. Zake, bueno, ondo doia ez, poliki, bueno, barakizen amengoa da, baina bebai dauka zure antepasa bebai. Eta garrantzitsua da, ez, era seme alaba oso kontziente dira, ez, hemen Afrikaren bueltan daren aurre iritzi horietaz, ez, eta gero entzuten baten batzaten, hori zasekula egonan, ez dakit, ez da bezagutzen zer dan Senegalez, ero behin musikala bat ikusten Afrika ditzen zara, eta, bueno, bakarriko ialak dia anguak da biztenak itxen ez dauka zer ikusirik Afrikakin, ez orduan, honik uste importantia dela, bueno, Afrika oso ondixea da, eta oso anitza, ez, baina, bueno, era, hori, daren topikoietatik, aldentzen dira beste, azkenean bizibozu, ez? Hori da. Zure jatorrixa bizibozu bertan egon basa, baina daukazu beste segurtasun bat baita, ez? Identidade, indartxua guaro eraikitzeko oso garrantzitsua da, bai. Eta pensamen duzu, egun baten ea voltak han bizitza beti, Hombre, hamen nahi bat suahilera ikasi beharko nuke. Hamen guaza, baina, bueno. Bai, segila esan, ni 18 urtekin junitzanean, esaten hon, urte bete torreko naiz. Baina gero, hemengo bizitzan, bueltatzea, eta kese universidadia, ez dakize lanian, aztezea, bueno, ez detin. Baina ilusio hori eukin nun, gaztea guan itzanean. Oain ja, ez dakit, igual jubilatzen. Ez dakit. Bueno, momentuz, familia eramateten, eta beraieke bai basagutzen duten. Claro, bizi desberdina da, han lasaia da gozak, eta baina, hemen da korika egunero. Bai. Bai, oso desberdin. Oso desberdin. Bueno, Amaia Jackson, bueno, nik lehenko, bueno, ikusi hau zure abe izana, bueno, nik pentsatzen doia Jackson 5, hola, ia eta dana bonetan, antzadoko zu eta hori, baina, bueno, zu ze sentitzen duzu gaur egun, zu euskalduna zak, o euskaldun beri, o zerako sentitzen duzu? A ber, nik eguneko euskalduna naiz. Ni euskalduna naiz, zaraustarra naiz, gainea ni hasi naizen familiare bai, euskalduna dia, orduan, ni ez baldin naiz izpilu batean behiratzen, edo ez baitut ikusten jendian jarrerak, nahi ikustenean hile honekin edo dena delakoakin nire naiz konturatzen, ni bai arrazelizatua naizenik. Orduan, ni naiz, eguneko euskalduna, baina nire jatorri Tanzaniarrakin oso harro sentitzen naiz. Eta hori ez dut inoiz ukatu nahi izan, eta ez dut inoiz ukatuko. Euskalduna naiz, baina Tanzaniako ere bai ba naiz. Eta, amarekin aziza eta aitarekin harreman hori auki dozu, ero... Ez que nera aita istripu batean hiltzan, nera ama orduan zehola. Nik ez nuen ezagutu. Orduan,
ez dut eduki harremanikan. Osa, nik gero familiakin bai mantendu dut harremana, baina behin ja hasi nitzanean, zen ere familiakin bai inglesez hitz egiten deu, eta garai hortan, nik ikasi arte inglesa, algenun aiten genuen, baina gauza gutxi. Claro, eta oin azten espentzaten ez, oin dela 42 urtez, basura mantzat bikote beltz bat aukitziak, zarot moduko herri, txiki, ez dakidan txiki, izan duzulen txiki, baina ertain baten, hori beberantzat, badago liburu bat, ez, Lucia Bomiok sortu da bena, ez, Las que se atrevieron, karo, garai haietan zura marentzat be izango zan. Bai, gaina liburu hori nera mai oparitu nion. Eta gero Lucia ezagutu dugu, eta, hor dokumental bat iten nahi da, eta justu nera ma parte hartzen du ere bai. Nera eta nera itak Kadizen bizi zian, etzian zarautzen bizi. De hecho, nera itak zarautzetzun ezagutu. Nera ma Kadizea juntzan, eta ezagutuzun nera ita, eta berain arteko romantzea han bizi izan zuten. Eta pentsa, gaur egun 2025 urtean, zuek ere baizazte bikote anitz bat, eta pentsatzen dut, harridura, sorpresa egiten dugu, bai. Bai, ez? Eta gaur egun, normaleagoa da, edo gehiago ikusten da, oindala 42 urte, neramak gauza asko entzun zitun. Osea, jendeak etzun ulertzen, baina zeitezu beltz batekin, baina zitxuripila dazkazu hemen, zeba aukeratu ezu pertsona hau. Ez, osea, eta, nera itake bai arrazakeria esente jasozun, eta, basaiatu zian hori salatzen, etzieten kasoik aniten, bai gogorra izan zan. Baina nerama da pertsona bat oso indartsua, oso gerrera zerbait argi baldin badaka etzaio inporta esate joen, eta asko maite zian, eta neramak ezakit, olatu guztian kontraitezun, eta aurrera jarraitu du beti. Zerbait argi dakanean, ez du da ikiten. Ondo, historia pixka tristia be bai, ez azkenean, justa orduan zegoela be hiltzia. Bai, eta gero bere kezkazan esatezun, Bea bakarrekan geratu zan, eta zantzon zarautzean noa, gurasoan etxea, ez? Azkenean gazte-gaztia zan, aurduntzeon, eta Kadizen etzekan inor, nera itailtzanean, bakarrik geratu zan. Eta orduan gurasoan etxea bueltatu zan, eta beak esatezun, nola hasiko dut ume beltz bat txurien mundu batian, ez? Nola ingo, hori zan bere kezka haundiena. Normala, bai, gainera esatozun bezala beste garai bazan, ez? Eta gaur egun ondiokan be, guraso bezala zalantzak baldin baditugu, garai horretan eta bakarrik, ez? Bai. Baina, lehen esan dizuten bezala, beti nola aurre egiteun, aurre eintzun, eta egia zan, nerama oso praktika da, eta nik ez ditut euki herrian bertan episodio arrazista asko zaganetzan, tipikoa esatean da, baina ez lukela tipikoa izango, zurekin kongito, eta, igual pertsona batzuko lanirekin sartu izan dia, ez? Ja, handiagoa izan nahi zenean, baina txikitatikan ere lagun inguruan, beraien familiekin, eskolan, ez tetarazoikan euki. Baina, jun izan baldin manez negarrez, norbaitek zerbait esan ditelako, egia esan, eramak eman dizkiten aholkuak beti izan dia, oso onak niretzako. Ondo eraman detzentzu hortatikan, eraman aldetikan babesa handia sentitu dut. Bai, ez pixuak askotan zaten da, eumekeria dia, ez, baina ez, arrasakeria da, ez, eta horri behintzet jaso eta entzuna sentitziak be. Bai, eta gero hor nahi dut azpimarratu, askotan esate zurekin sartzezian beltza seinalako kongito, baina beste batekin igual, betaurrekoa dazkalako, edo beste batekin altua dalako. Eta azkenean beti aurkitzen dute zerrekin sartu, ez? Baina nire zait berdina iruditzen. Zer azkenean betaurrekoa dazkanak, betaurrekoak entzia dazka, edo altua danak argi dago, ezin dula bajo izan, baina beraiei gauza horiek ez diate bizitza limitatzen. Azkenean esaten degunean arrazakeria strukturala dela, guk gure fisikoagatikan, gure itxuragatikan, gure azalan koloriagatikan, toki batzutan limitazio batzuk dazkago. Eta altua izateagatikan, etzaizu hori gertatuko, edo betaurrekoak eramateagatikan etzaizu hori gertatuko, eta jendeak ez ditukiko aurre iritzi batzuk zurekiko horregatikan, baina gure itxurakin bai gertatzen zaigu orduan oso gauza ezberdina dira. Bai, beste dimentsio baten
eragiten dau, ez? Esatu duzu bezala nila honala berandu hau, nestazuk aurrutzaro hori babestuta sentitu ez, usteko testu ingurutik kanpoia horre errealitatekin topo itxen dozu, ez? Claro. Eta, bueno, gorbe gero badare, igual, zubeltzasa, baina igual beltz argiagoa, ordan horbe badare gero, zaten da bez, askotan kolorian iluntasunan arabera be, horre arrasakeri, ez da egitzela esan, era gogorra guan ero bizitzen dela, ez? Ero aurre eritzi xeak potentiagoa diela, ero... Hori da. Nik liburu bat irakurri nun, ¿por qué no hablo de racismo con blancos? Eta hor esatezun, azalan kolorea gero eta ilunagoa izan, pertsona horrek sentitzen duen estresa gero eta hundiagoa da. Eta nahi gaina askotan esan die, piropo moduan, ez da jo, baina zu beltza izateko oso kolore polita da kasu. Eta zein da beltza izateko kolore zatarra. Osa, badago kolore zatarrik? Bai. Bai, rasgo suabiagoa dauzkazu, gainer dutzu beltza izateko, gaine hori ez, ja bakarrik salixan planteamendua, piropo era nahi dutzu esan, baina benetan be... Ja. Bai, baina zu, hori, beltzaza, baina... Ez dakizela esan, ero ez duzu beltza ematen, hori bentzuten dagoa, igual Euskaldun bizitza bat eramaten duzulako, esaldi horrek ez karga dauke, eta nik uste esaten da benak ez dauka kontzientzia... Ez daka, eta pentsatzen dago gaina zerbait aidan esaten oso positiboa zuretzako, eta nik igual gazte honitzanean, ez nion garrantzirik ematen, guandikan, razismoa eta gauza horiek ez nitunean hainbeste bizio, ez nitzanen konstiente, edo beste gauzatutan pentsatzen neon. Baina gaur egun egia esan, olako gauzak esate izkienean, ezin dut isirik angeatu eta, normalen esatet, eta, baldago kolore zatarrik beltza izateko, zeto no da zatarra dana edo. Eta ez dut esaten txarrea eta askotan kostatu iten da ez, olako gauzak esatia edo olako gauzak salatzia zeba. Ni olako zerbait esan berdetenean gaizki sentitzen naiz, baina askotan irutzait beste pertsonak ez dala konturatu. Eta igual, behin esatia nahikoa dala berriro ez errepikatzeko. Bai, planteatzeko beran buruan, ez? Galdera bai. Hori da. Orduan, garrantzitsua irutzait zait, errespetu guztiakin, esatia, esan ez hau, igual, ez da egokiena. Ez dizberdina da, igual lehen, gaur egun dago jente razarizago asko, ez? Eri guztiei, Euskal Herrian baitia, que ni gustaru jentean dago ja pensatzen dira beste manera berdinak. Eta biharrezkoa dela, ez? Gero, nik mamaduke komentatzen neban, ez? Lehen beti izaten otzan, zinta izan, etxeko txuriena eta antiarrazistena izatia, ez? Arduan zua zibiza, pixkatxo bat hortan behazten, ez? Pertsona beltzak izatia ez dauna izan antiarrazista zarenik, ez? Orduan, igual, zure bilbide askotan komentatu, ez? Gogor bat, Libian, eta orduan arrazakeria beste zerbait gogorrarekin lotzen zeban, ez? Baina pixkanaka zu behuen hor konturatzen, ez, gizarte arrastera batian nago, ez? Eta zu behar maia ze momentutan, zanean, ostra, noiz zabaldu jatzun begixak, nik uste, esan dizueten bezala hortzaroan, inozentzio hortatikan, bai zuria, bai zure lagunena, ondo zaude. Baina gero, heltzen jutezean enean, beste pertsonak, leheno esan dizuetera, beste pertsonakin konturatzea, ni desberdina da naiz, o desberdin ikusten naute, edo desberdin tratatzen naute, ez? Azkenian, bestiak sentiarazte izue hori. Eta, ni konturatu nintzen, irutzain nera bezaroan edo horrela, baina esan desun bezala, ez nintzen ere aktivista, antiarrazista edo, igual entzuten ditun gauzak, baina isilduten nintzen. Ni lasai nao, ni ondo nao, eta isilduten nintzen. Baina, gero egia da, sare sozialetan ere jarraitzen detela jende asko, Lucia Bombio, edo Desire Bela, edo, ez dakit, hija emigrantes honentzaitatea bere izena, moja, eta, esatea zu egia da, irakurtze dituten gauzak eta daskaten konteniduakin pila bat empatizatzet, bizituten gauza dia, edo ikuste dituten gauza dia, eta esatet, hau ez baldin badegu salatzen, okerreago jungoa, ez? Eta ez gaude inorrei favoria iten, orduan. Gero bai, Ferminekin ununian blakiz beltza, horreke bai emantzian kriston indarra esateko, injustizia baten aurrian ezin gaixirikan gelditu, ez? Zerbait inbeharra dago.
Eta orduan, pues, heldutasunean nik uste, gehiago torri zaitela indar hori, bai, nik uste ja adin badakat eta beste seguridade badakat, eta, bueno, guain, pentsatzen esatet, gustatzen bada ondo, eta ez baldin bada gustatzen, bueno, bada nahi ezin zaio gustatu, ez da, batek pentsatzen duna. Bai, gero be bizitzan, hainbat rol bizitzen ditugu, ez da, zuri beteko jatzu izatia haurtxuri batzun ama beltza, ez? Eta horbe baukazu anekdotaren batzuk ero, ez? Bai. Noski, ze gertatzea, claro, jende asko pentsatzeu, gaur egun ez dago arrazakeria, baina hori denoko gauza bia. Beraik nola ez duten bizi, ez dia konstiente. Ez, askotan pentsatzealako arrazakeria dela, insultatzen baizue, edo jotzen baldin baizue. Eta nola hori ez dan ikusten, adibidez, nerekiko, zateu, amaiak ez du arrazakeria bizi. Baina esan desu meselanik bi ume txuri dazkat. Eta ni adibidez, jo naiz oporreta lagun batekin da bere semiakin, txuriak ere bai, eta ginean toki batian nola nahiko pijito bezala, eta nire laguna galdetu, zetorri zean, eskamiakin? Zaintzaile bezala, bai. Bai, hori da, zaintzaileakin, zetorri zean internakin, zeba, ez? Zeba izan behar nik, no? Orduan, ja ikusten duten, nire zela pertsona grazalizatu bat, eta nik izan behar dut, pues, zaintzailea. Nire umeagatik bai askotan galdetu dira, ume hauek zaintzen dituzu? Bueno, egun baten nire alaba kriston kasketa rapatuzun, eta ginean zarautzen malekoian, eta nik nahi nun etxe araman besotan, eta behaz egon astintzen, kasketa batekin zon da, astintzen da, emakumea gerturatu zen, eta galdetu zion erderaz. Zura matxo nun dago? Eta, baketzen erantzun, kasketa batekin zon da, zen honez, barkatu beran mani naiz. Eta negitzen ez tarpegira baitu, eta berriro umeain zura manun dago? Eta zen hona berrontzi zan dizut, bera mani naiz. Eta hor inguruan beste seme badakat, hau bezain txurilla, zer gertatzea? A ber, orduan bai, ukidituta anekdota fuertea da, Eta hori emakume batekin gertu jatzen, baina igual, inkluso ertzain batekin gerta igual, za? Claro, hori da, eta claro, ikusten baldin baue, beste lagun batei hori itzaio gertatuko, ulertzen, eta nahi gertatzen zait, eta ze bada, pues nire itxuragatik, orduan, horrere arrasakeria badago. Bueno. Bueno, amaia zu irakaslia zak, eta, bueno, ez dakite, igual zure eskolak, ez dakite, igual dago jente errazeriza o lauko gauzak, zu ze aldatuko duzue gaur egun tema hori? Gila da eskolan, nigaina eskola publikotan nago, eta gero eta, niztasuna gero eta hundiagoa da. Eta iruditzen zait irakasle bezala, ez gaudela, ez dugu jaso formakuntza bat, ez gaude prest. Ez irakasle bakoitza juten geha gure gehienetan borondate honenakin, eta, bakoitza lantzen du aldun bezala, ez? Baina egia da ez dakagula formakuntza bat. Eta askotan esaten dugu bezala, igual baloreak lantzeko, danoak igu, balorean jarri, anistasuna, baina gero gatazken aurrean eta horrela, ez dakigu nola jokatu, ez dakigu nola esplikatu, ez dakigu zerrin behar digun. Orduan, garrantzitsua iruditzen zait, irakasleak, baina irakasleak betxela esango nuke gizarteak. Formakuntza, antiarrazista bat jasotzia, gizarteak gero hortan itzagoa da, gero hortan itzagoa izango da, eta denok nahi dugu guztua bizi. Orduan, gure aldetik bai, nirutzeit, jarri behar digula. Ez askotan, zeiten dugu, etortzean jende horrengan jarri pixu guztia, ez? Ez, hauek ez dira integratzen, beraien artean juntatzia eta hemengoakin ez dute zer jakin nahi. Eta integrazioa zitzeiten dugu, demora guzti beraiek gauzak exigitzen bezala, baina gero ez da konturatzen, zuk integratzeko ere bai, zure eskubide batzuk bermatuta egon behar dute. Eta askotan eskubide horiek ez daude bermatuta. Eta diskurtso hori ez dakau, horrek ez gaitu kezkatzen. Orduan, zuk pertsona batei, bere ongizaterako beharrezko dazkan gauzanak baldin badazka, horiek lortzen laguntzen baldin bai oso, lan duin bat, etxe bizitza bat, orduan, Jesus, integratzeko, euskara ikasteko denbora gehiago ukiko. Baina, zuk baldin badakazu, pertsona bat, esplotatuta, 4 ordu lanian, kontrato gabe, ez dakize, noiz gongoa parkea, noiz integratukoa, noiz, ez? Eta gero, guk ere gonbidatzea alditugu, horre ongo geha, ez dakit. Askotan pixu guztia jartzen dugu, etortzen den jende horrengan, baina guk ere, badakagu gure erantzunkizuna edo... Eta nik uste irakaslea gazen aldetik
ardura handia daukagula, ez? Eta tristia da, ez? Baina ikusten duzu aurreiritzi asko darela, ero igual guk zaintza, ez? Ulertzen dugun bezala, igual beste familia batek ulertzen daren bezala, ero aldaben bezala, ze karo, gu daukagun familia sarea, ero laguntza sarea, ez da pertsona migrante batea dukan sarea, ez? Horrek eragina dauka. Orduan horre arazo potentiak ari dira izaten, eta gero be aurroriekiko daren espektatibak. Bestean lagun batekin hitz egiten eman, eta esatez ostan, lankide batek indako komentario bat heldu jakola berai, ez? Esatez ebala, aztakin irakurriko zeban, ez? Ero ze iturritara joko zeban, baina demostratu zegoela pertsona beltzek, txurixek baino genetikoki gaitasun gutxi hau, ero kognitiboki utxune geixo duken pertsona diela, eta hori, ez da egisa, ez? Eta hori eskola testuinguru baten adieraztia hola, iruditzen gatoz arriskutsua, azkenean ze espektatiba ukiko zu ikasle horrekiko, ze zare transmititzen ikasle hori, zuko ez bozu berangan sinisten, zere sinisteko beran buruan. Orduan nik uste dut dela zehose urgentzia eskua, aurrekoan egon ginen ikastaro bat eman moduta biso, eta politikari batzuk zer denon. Orduan, espero doterak be kontzientzia ukitziaz askotan, kultura artekotasun, hitz polit horretan gelditzen ga, ez, dala guztion ezaugarri kulturala kontuan hartu, partekatu, baina azkenean eskubide urraketez gadez berbetan, ez? Eta horren kontzientzia ez badago, ez dugu, kulturartekotasunakin utxun horrek ez ditugu beteko. Orduan arratago, joan behar gara, eta nik uste hori eskoletan ez dago kontzientzia hori, eta pixu asko dauka, pertsona dauzkan aurreiritzi horrek, importantzia asko dauka, ze hori, umian gandauka eragina, ez? Eta horre nik uste dut ibilbide luzia daukagula aurretik, espero dut politikarixek horren kontzientzia hartzia, eta beste politika batzuk. Adibidez aurrekoan egon nintzen mai inguru baten, eta Kataluniatik etorri izan neska bat, eta berak esan zeban zala, ez dakit, bullying, aholkularitza, baina arrasakeri kasuak zeren momentutan ikastetxera gerturatzen figura basan. Hor ja, 20 pauso aurrera du jazte, hemen baino, hemen ez dago figura hori. Juten basa bullying protokoluetara ez dago arrasakeria aipatzen da, baina ez dago beste hainbat kasutan, ikasle transak, ez dago protokolo espezifikorik, ez da honek, esan duzun lehen bezala, merezi dau beste trataera bat ematea, ero beste kontzientzia bat egotea, orduan eskuntzan badagor ibilbidea itxeko, bai. Falta da hori, anestazuna kultural, eta nik gustatut Europa bai, oinakan ez da integrazen beste kultura. Espero duguna da, beste dana gure berdin funtzionatzia, gure berdin jokatzia, ez, eta askotan esaten da hori, eske, ez dira integratzen, elkar bizitza, baina, zagian aportu da ditugu gure eskemak eta beste zerbait eraiki, ez, azkenean gurera txertatzen nahi badago, azken hori ez da benetako integrazio hori asimilazioa da, ez. Hori da, bai, oso ondo esplikatu duzu, Eli. Ados. Ondo, ez dakit, atzalde honetan ez dakit zen mezu nahiko zinun entzuliai transmititzia. Nik uste, ni beti zaten dut, nire hitza maitasuna. Ez dakit, iruditzen zait, gure artean zaindun behar gehala, maitatun behar gehala, oso garrantzitsu iruditzen zait beste baten zapatetan jartzia. Ez, askotan iteitugu juizioak jakin gabe pertsona horrek ze bizidun, ze nundi datorren, zer bizidun gaur egun, eta juizioak itea oso horreixa da. Baina nik uste esfortzu bat behar degula, pertsona horren zapatetan jarri eta ulertzen nundik pasatzen nahi dan, eta maitasuna esaten dut, azkenian laguntzeko, beronduan egoteko, denon artean, ez dakit nola esan, nik uste gure txekoak zaitzen ditugun bezala, gure bizilagunak, denon artean zaindu beharko gineateke. Sare erraldoi bat, ez? Sare erraldoi bat. Ez dakit, ni beti zatete, pertsonatekin juntatzen zanen nire aukera askazu, pertsona horrekin. Edo jutean bezala, etorri dan bezala jutia, edo
pixka bat okerrago jutia edo beto jutia. Osea, pixkat jendiakin, hori, atseginak izan, galdetu, eskatu, garrantzitsua iruditzen zait, elkar bizitza on bat eukitzeko, eta denontzako dalako positiboa, deno guztua bizitzeko. Eska azkenian bizitza hontan gaude, urte batzuk, eta gero juningo gea, guazen itea esperientzia hontatikan. Zerbait atsegina denontzako, ez? Dakitzu isi esan dugu. Maitasuna nontzat. Balago zer egin, ez? Hori da, denok elkarrekin badugu zer egin. Balago zer egin, hori da pensamiento positiboa, ez? Gu gamen gare, oinaka, bueno, bagigu ez da posible egun bat beste aldatu gauzak, baina, bueno, zoru ja bidea hori, eta egun baten seguro petana kaldatuko dau, uste dut. A ber, hola da, bai? Hori espero dugu. Eskerrik asko, Maia. Eskerrik asko zuei, oso guztua naiz. Horrengora arte. Oso ondo.